Gerediaga elkartiek beti antolatu izen dago 45 urtien Euskal Herriko Artzai txakur txapelketie, eta konturatu ginen Durangaldien badago esala beste alkarte batzupe ardizekaz eta artzain munduegaz eta makina bat ekitaldia antolatzen da bezenak, ez? Eta ikusten gendun bultzada bat merezi ebala Gerediaga elkartiek antolatzen den ekitaldi horrek, eta aliau batzuk ekarri gendu zan geurera. El sábado lo que habíamos organizado es la transhumancia, ¿no? Volvemos, será a las 12 del mediodía, saldrá de Fray Juan de Zumárraga y el recorrido pues será Fray Juan de Zumárraga, Hermodo, el Casco Viejo, como otros años. Está sin definir del todo el recorrido, pero bueno, va por ahí el recorrido. Dentro de lo que es el viernes y el sábado, también lo que hemos organizado es el pinchopote, ¿no? Que va a ser, se van a elaborar entre 15 establecimientos de Durango, 15 establecimientos hosteleros, van a elaborar un pincho que la base sea el queso y se va a acompañar con un vino. Esto va a ser un precio módico de 2 euros y bueno, se va a editar un mapa que guiará el itinerario para este tipo de pinchos, la degustación de este tipo de pinchos. Akol sortu zen 1922 ordutik ona hartzai eguna egiten gabiz urte guztietan. Setoria prote esatu gutu deien. Lehenengo da ardi latxaren erakusketa bat. 3 lote ongo die, buru baltza, lote bat, bestie buru gorrie, da bestie karrantzanie. Eurton, oinarten baten nahi estenez, ardi ule mosketa. Dongo die, 12 moztzaile, da torreko die, Euskal Herri guztitik, Naparrak, da Bizkaikuk eta gehiago bai, torka agenti Burgos aldetipe bai, berauti bai. Aragon aldetipe bai, torka baten bat. 11etan hasiko dugu 45. Euskal Herriko Artzai txakurren txapelketa. 45 urtean egiten dugu, urten 45. izango da, 77 hasi ginen, eta azpen hainbe bider egin dugu. Eta azkenengo 4 urteetan bertan egin dugu, uste duguleko tokize bilatu dugule, toki egoki bat bilatu dugule, zoragarraz da bai lana egiteko eta bai jenti ikusteko. Ona datozen txakurrak izango direz, beste herrialdietan txapeldun eta txapeldun orde izan direzenak eta baita ere igezko txapeldune. Bai Araba, Bizkai, Gipuzko, Nafarroa, Iparralde eta gero igezko txapeldunek. 11 txakur izango direz bertan. Bizkaiti lehen esan duan bezala, txapeldun izango dugu Durango aldekue, Bizkai txakurre, Jose Urienenera eta Abadinotik berau dator. Eta bigarren Bizkaizen txapeldun orde izen zena, Riki txakurra inbestu urtetan txapeldun izen dena bai Bizkaizen eta bai Euskal Herrizen eta bai Oñatin, urten bigarren egin du, eta etorriko da Orozkotik Enrique Mendigurenen eskutik.